Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur sustantzia kimikoen sailkapena ikasiko dugu. Erreakzio kimikoak 4 motatan sailkatzen dira. Lehenengoa sintesi erreakzioa, deskomposizio erreakzioa, desplazamendu erreakzioa eta desplazamendu bikoitzeko erreakzioa. Hasteko, sintesi erreakzioa, erreakzio honetan bi sustantzia elkartzen dira produktuetan sustantzia berri bat emateko. Sustantziak, adibide hauetan ikusi daitekenez, izan daiteke bi elementu konposatu bat emateko, edo hemen konposatu bat gehi elementu bat, beste konposatu desberdin bat emateko. Beti, bi desberdin elkartzen dira, beste berri bat emateko. Horrela dira sintesi erreakzioak. Bale, gero, deskomposizio erreakzioa guztiz kontrakoa da. Sustantzia batetik bi desberdin ateratzen dira. Hau honetan ere, konposatu batetik, hemen konposatu bat gehi elementu bat atera daiteke, edo izan daiteke ere konposatu batetik bi elementu desberdin ateratzea. Osa da guztiz, aurrekoaren guztiz kontrakoa da. Bale, gero, desplazamendu erreakzioa atal honetan kombinatzen dira. Elementu bat beti konposatu batekin. Eta honetan, haien artean kombinatzen dira beste konposatu desberdin batzuk emateko. Kasu honetan, aluminioa kloroarekin kombinatu da, aluminio kloruroa emateko. Eta berriz, hidrogenoa gelditu da libre eta hidrogeno gaza askatu da. Beti, elementu gehi konposatu, emateko beste bi konposatu desberdin. Eta desplazamendu bikoitzeko erreakzioa, kasu honetan, izan beharrean elementu gehi konposatua, kasu honetan, bi konposatu desberdin elkartzen dira, beste bi konposatu desberdin emateko. Haien artean kombinatzen dira. Orduan, kasu honetan, hemen daukagu produktu bezala, bario sulfatoa. Eta hemen elkartu dira hidrogenoa, gehi kloroa, emateko hidrogeno kloruroa. Eta aldiz, elkartu dira, SO4 gehi barioa, bario sulfatoa emateko. Beti, bi konposatuen arteko kombinazioa gertatzen da, beste bi konposatu ezberdin emateko. Balorain, hau, adibide batzuetan ikusiko dugu. Lehenengo adibidean, daukagu, H2CO3 emateko H2O gehi CO2. Ikusi daitekenez, konposatu batetik bi desberdin lortzen dira. Orduan, hau, deskomposizio erreakzioa izango litzateke. Batetatik bi desberdin ematen dituelako. Beraz, hau, deskomposizioa izango litzateke. Deskomposizio erreakzioa, osea, bigarren motatakoa. Bale, hurrengo adibidea, badaukagu, PbNO3 gehi HCl emateko PbCl2 eta HNO3. Kasu honetan daukagu konposatu bat, beste konposatu bat, eta produktuetan badaukagu bi konposatu ezberdin. Beraz, ikus daitekenez, bi konposatu hauen arteko kombinazioa gertatu da, kasu honetan Pb eta Cl elkartu dira, PbCl2 emateko, eta besteak gelditzen direnak NO3 eta HNO3 emateko. Beraz, bi trukaketa ezberdin gertatzen direnez, izango litzateke 4. mota, desplazamendu bikoitzeko erreakzioa. Bi konposatuetatik beste bi desberdin ateratzen direlako hauen kombinazioa eginez. Beraz, hau, desplazamendu bikoitzeko erreakzioa izango litzateke. Hau da, 4. mota. Bale, orain, hurrengo atala, C, badaukagu bi K, K, gehi CL2, KCl emateko. Beraz, ikusi daitekenez, bi sustantzia ezberdinetatik elkartu dira konposatu bat emateko. Beraz, hau, lehenengo erreakzioa izango litzateke, sintesi erreakzioa. Non, bi sustantzia ezberdin, izan daitezke elementuak edo konposatuak elkartzen dira bat emateko. Bietatik bat ateratzen da. Orduan, hau, sintesi erreakzioa izango litzateke, lehenengo mota. Bale, eta azkenik, den badaukagu H2S gehi O2 emateko 2S eta H2O. Hemen badaukagu elementu bat bakarrik, bakarra, elementu bat solte, gehi konposatu bat, H2S. Orduan, hau, trukatu dira ikusi daitekenez nola, H2O ematen duen, beraz, hemen H2 eta oxigeno hau elkartu dira H2O emateko. Eta sufrea gelditu da azke. Beraz, elkartzen direnez elementua eta konposatua, desplazamendu erreakzioa izango litzateke. Erreakzionetan beti elementu batek, konposatu batekin erreakzionatzen duelako, beste bi konposatu desberdin emateko. Orduan, kasu honetan, desplazamendu erreakzioa izango litzateke. 3. motakau erreakzioa. Bale, eta hori izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.